Gaur hemen gaude, gizarte ekimeneko ikastetxeetako langileak greban daude, gaur. Izan ere, orain dela 2 urte sinatu genuen greba amaierako akordioa 14 greba egune ondoren, eta gizarte ekimeneko patronalak oso perbersoa den estrategia bat ari dira jarraitzen, ezta? Edukiak ez dituzte betetzen, epaitegietara behartzen gaituzte joatera etengabe, epaiak irabazten ditugu, baina bitartean denbora bat igarotzen da eduki horiek bete gabe, ezta? Uste dugu akordioak betetzeko direla, 16 negoziazio mahai egin ditugu akordioa sinatu genuenetik, hitzarmena bernegoziatu nahi dute merkeago diren edukiak jasotzeko hitzarmenean, eta greba amaierako akordioko eduki asko bete gabe jarraitzen dute, beraz, uste dugu jauzi bat emateko garaia dela. Gaur greba egin dute gizarte ekimeneko ikastetxeetako langileek, eta zoriondu nahi ditugu langileak beraien borrokagatik eta horrela jarraitzeko animatu.